Bueno, ba, nik egia esan UEU aspalitik ezagutzen dut. Instituto garaian, ez dakit DBH edo batxiller, DBH igual. Nila ikasle mugimenduan hasia nintzen eta ikasle mugimendua eta Euskal Unibertsitatea lotuta egon dira betidanik eta Euskal Unibertsitatea eta UEU nola ez baita ere, orduan, ba, hortikan ezagutu nunik UEU. Hiru momentu ditut hola markauta. Lehenengo aldia izan zen, oraindikan UEU-kide izan gabe, Markeskoara hurbildu nintzen aldia, eta izan zen, 2009 aldea Euskal Herriak bere eskolak antolatu zuen Euskal Unibertsoan. Eta hori izan zen, lehenengo kontaktu zuzena UEU-rekin, aurretik ezagutzen banuen ere. Eta urrengo ikasturtean ja, ikastaro pare bat egin nituen eta horrekin batera bazkide egin nintzen oraindikan karrera garaian. Eta bazkide bezala eukin nun lehengo momentua izan zen Euskal Unibertsitatean inguruko batzar ireki bat egin zana. Ez nuen inor ezagutzen, bakar bakarrik jo nintzen. Eta, bueno, ondo. Bai, bai, egia esan kriston giroa dugu gure artean. Ez dakit, nik uste informatikari euskaldunen bilkurak eragin handia daukala horretan, bi urtetik behin egiten dugu, eta komunitate izaera sentitzeko balio digu, ez da. Elkartzen geha ba, 200 gora informatikari, euskaldunak denak, gai ezberdinen inguruan hitz egiteko, pasan urtean izan zen roboten inguruan, aurten ziurrenik nazio eraikuntza edo nazio izaeran ikuspegitik, ba, gai ezberdinak beti euskera zentralitatea izanik eta nola ez ba, informatikari. Erabakia etzan erabakia izan, egin behar nuen zerbait sentitzen untzala. Zakitain, horrenbeste urte aurretik ja UEU ezagutzen nula, bai, ja nire egin beharretako bat balitz bezala sentitu nun, orduan, bai, ikastarotara, bi ikastaro zuen interesan neukana, Android programatzen ikasta, Androidak hasi ziren garai hartan, eta HTML, boste, bueno, ez dakit zartzian. Eta esan zuen, bueno, inda, hau da aukera, bazkide egin eta ikastaroak apuntatu. Ba, nerezat oso garrantzitsuak diren Euskara Unibertsitatea eta herria bera elkartzeko espazioa. Espazioa eta jendea eta lanerako tresnak. Ba, nerezat behar handi bati erantzun zion lehenengo edizioak eta bueno, behar hori ez da joan, ez da komunitate zientifikoa edo ikerlariok komunitate hori osatzen dugun hori Euskal Herriarekin lotzea, herriarekin lotzea, ez da, hori da eman diguna. Azken finean, kongresu normaletan edo ohikoenetan jakintza arloka elkartzen geha, ez? Eta hor astu egiten da zein den ikerketa horren helburua, eta azkenean beti gizarte izan behar da, ez? Eta orduan, ba, niretzat ikergazte izan zen, komunitatea argi geneukan euskal gizartea zala eta horri erantzuten edo horrentzat lanean ari garen ikerlari gazteak elkartzea, ez? Eta bueno, horrek gainera beste albo ondorio asko eduki zituen, nola ez gu geu elkar ezagutzea, euskerazko produkzio akademikoa, bueno, zientifikoa areagotzea, bueno, hainbat gauza, ez? Baina niretzat garrantzitsuena izan zen herriarekin lotura hori egiten deguna. Bueno, netzat batzarde dinamizatzaile izan zen erronka handia. Benetan sinisten nuen proiektu bat izan da ikergazte hasieratik eta nire barne mugak alde batera utzi behar izan ditut sinisten nuen horrengatik, ez? Ba, nola ez lotxa sinisten ez baia zu ere. Ainhoa Latutu etortzen zaio burura. Lehenengo ikergazte zan, eta bueno, ba, gure inguruan artikulu asko sortzen hasi ginen, eta idazten ginen garai horretan, ba, inguruko batzuk hasi zian, beraik etze dela artikulu bat idazten, beraik best paperra idatzi bartzutela, eta etengabe, oi, izaten beraik best paperra idatzi bartzutela, eta gora eta bera. Eta danok ja, nazkatuta, aizue. Bueno, eta heldu zen ikergazte, sariak banatzeko eguna, eta ba, okurritu zitzaigun,
Twitter kontu faltsu batzuk sortzea eta beraiei saria ematea zen, azken egun horretan ezin zian bertan egon. Eta, bueno, baimena eskatu genuen, bai, eta bi kontu faltsu sortu genituen, Ainhoa Latutu eta UEU Orrokora. Eta sarien momentuan, saria eman genien beraiei, eta sinistu ere bai. Momentuan moztu genuen, arazorik ez sortzeko, baina, bueno, barre asko genituen horren kontua. Bueno, nik uste dut etorkizunerako erronka nagusiena izango dela Euskal Unibertsitatea birplanteatu behar degula. Euskal Unibertsitatea definitu zen garaian beste parametro batzuetan bizitzan gizartea, oso ezberdina zen, eta gaur egungo gizartean parametrotara ekarri behar dugu. Egin dira saiakera batzuk, online unibertsitatea egiteko, bueno, ba, nik uste dut horretan lan egin behar degula, bere garaian definitu genituen Euskal Unibertsitateak eduki behar dituen izaera ahaztu gabe, ba, hori nola eguneratu dezakegun gaur egungo parametrotan. Ba, niretzat pertsonalki izan da... Bale, ba, ni karrera egiten nengoen bitartean informatikaria naiz, eta krisi bat bizi nun, mundu guztiak ikusun krisi horietako bat bezala, ez da. Ezken finean gure jakintzarloa oso lotuta dago enpresa munduarekin. Eta nik ez nuen ere burua enpresa batean lanean ikusten, enpresari baten, enpresa baten poltsikoak edo interesen alde lan egiten. Eta hori xataldea ezagutu nuen, eta ikerketa mundu bat eskaini zidan nire lan esparrutik ekarpena egin ahal izateko, ezta. Eta UEUk eman didana izan da nire lan esparrutik eta nire ezagutzatik militantzia ere bai egiteko aukera, ez? Ez bakarrikan ikerketan mundutik, baizik eta ba unibertsitateen irakaskuntzan edo horren ikuspegitik.